azkeneko ordu laurdentxoa besterik ez zaigu geratzen, bidertzean saioa agurtzeko, eta oraindik ere ane baditugu lantxo batzuk egiteko. Bai, ala ditu. Ez dakit, horrela pistatxo bat ematea. Hombre, tertuli guztietan bezala, ze ezin da falta bukaeran. Noski. Test zoroa. Test bat ez da. Hoixe baiet. Bueno, sintoniak 3 dauzkaguane. Vale, a ber, betiko kontuen. Beti gara 3etako zein jarri. Eta ja ez dakit. Eta gero beti iguala jartzen bukatzen dugu. Bai, hori ere egia. Baina... Ni beti numero emate eta beti iguala izatea. Ja. Ez dakit. Aurrenekoa, venga. Lehen biztikoa? Betikoa da. Betikoa. Seguro. Ala izango da. Leirek elegitio, venga, a ber. Vale, venga. Bidertzean. Teste zoroa. Hauze, betikoa edo ez? Ez da betikoa. Hombre. Bestetan Hannah Montana izatea eta gaur gainea hau nahi gendun jarri. Nena ikiuga izketan bai. Bale. Abril Lavigne zuri gustantzazun abeslari hori. Ope! Oye, gustan edauzkazue. Bueno, ez zabete gezi gazte, bai. Ez dakit zein denan, hau Abril Lavigne. 2000 hamarkadan ezaguna intzan eska hori bat, oaindik seitzen do, ez? Bai, hombre, jarraitzen dira. Bai. Kanadara, Abril Lavigne, bai, oso neska berezia. Gero eakutsiko izut argazkia. Nik uste itxuraz bai. Ikono bat izan zen 2000 hamarkadan. Boy, eta hainbat kantu egin zituen, eta gero gainera Green Dayren bersio batzuk ere egin zituen, Basket Case, eta bai. Bueno, ja ez da garai batekura, baina bai, oso nerabe, oso gazte zuen edaden hasitakoa. Zautuko zu. Bai, kuxuxiatu beharko dut. Bueno, Joseina Jon, gaur beti astero egiten dugu, bi astez behin, test bat, jakiteko, gure bizin dauzkeun zalantzak argitzeko. Eta, seguro nau, zuek daukezuen zalantza badala, ze musikako, ze figura hundi izango zaten. Así que ni gaur nator zuei hori argitzea, bale? Musikaren historiako ze figura handi izango den bakoitza. Bai. Zan nire bai? Bai, bi hoien bai zuen. Aldi bere. Bera futboleko kirolarien bat orain bazten nioke, baina... Ez dira musika galdera, Jon, ez ditu musika galdera. Ez, ni galdetuko izuet zuen pertsonalitateen inguruko egoera batzutan jarriko izuet edo nolakok zaten galdetuko zaizue, eta horren arabera, guk gure lankide Gepetok sortu don Gepeto izeneko pertsona badaukegu, launtzen diguna redakzio talden, eta behai Arotza Isudurro horrekin bakik Isudurro normala zukeat Normala zer da Atongo normala, sudur normala Bueno, nik eingo izkizuet galdera batzuk zuek erantzun eta jakinko zue musikako ze figura zaten, ozein, bale? Jode. Bueno, lehenengo galdera. Biok erantzun behar duzuen momentu, ez hau ingo lehenengo bat eta biok batean. Bale, nahiz du errexabiteko zuk hartu nahi bazu bere erantzunak eta nik hartuko kiot Joseinana. Bale. Ez nazteko, esan nahiz du. Betxo, nik hemen dauk eta inda taulatxo bat, nahi badia zu hartu. Bale, venga. Bost galdera die. Bale, arki. Bale, nik emango izut galderak eta erantzunek, aukerak. Bale, lehenengo galdera. Nola deskribatuko zenuke zure musika estilo ideala? Bale? Bai. A. Klasikoa eta dotorea. Ahots teknika handikoa. B. Errebeldea eta energiaz betea. C. Unkigarria eta sakona arimara iristen den letrekin. D. Berritzailea eta beti joerak markatzen dituena. Edo E. Lasaia eta eguneroko bizitzan eragin handia duena. Nik B. B. Nik C. C. Vale. Osondo. Unkigarria eta sakona. Osondo. Arimari geztiago, baina arimara iristen dena. Nik rebeldea eta energiaz betea. Vale, osondo. Dana guztaren zate, baina egia de, erantzun berrekoa, Bai, nire uste. A ber, oso errebelde ez nago baino energiaz betea, pizkatxo oaindik ere geratzen deki. Erki ba. Bigarren galdera. Zuek abeslarik izango bazinete, agertokin nola jokauko zenueke? A. Zuen ahots talentua interpretazio harrigarrikin erakustea gustatuko litzaizuke. B. Estenatoki oson zehar moituko zineke pasio hutsa transmitituz. C.
nahi hauzu jendekin konektau eta emozioak transmititu, haiei, D. Ikuskizun berritzaile eta desberdin batekin harritzea gustatzen zaizu, edo E. Naturaltasunez jokatzen duzu, etxen egongo bazine bezala. C. Vale, Joseinak C. Nik ere F. C. Oso ondo. Nahiago dut jendearekin konektatu eta emozioak transmititu. Oso ondo. Hori da irratiaren Magia. Hori da. Magia. Bai. 3. galdera. Genero hauetako zeinek erakartzen zaitu gehien. A. Pop klasikoa eta edo musika lirikoa. B. Roka eta haren aldaerak. C. Baladak eta soula. D. Pop modernoa edo elektronikoa. Edo E. Folka, reggaea edo india. Jon? Mentaneti dau pixkat aukeratzeko. Folka... Nik, A, B, C, D, E. Nire nebilek B eta eren artean. Nik B, orduan. Vale. Joseinak roka eta haren aldaerak, eta Jon? Folka, reggae eta india. Indioa. Bueno, india. Venga. Sondo. India. Vale, 4. Nola deskribatzen du zure launek zure nortasuna? Vale? A. Dotorea eta perfekzionista. B. Bizi eta grinatxua. C. Sentikorra eta sakona. D. Sortzailea eta ausarta. Edo E. Lasaia eta espontaneoa. Hemen aukera asko dare. Kombinazio asko dare. A ber, netaz jendek esaten duena da persona dotorea naizela, guapoa, eta gainera perfektoa. Ez perfekzionista, ja perfektoa. Perfekzionista bai, Bai, eski sufritzet horrekin, Bai, horrekin. Alazea. Bueno, nire kaso orduan izango litzateke ez dotorea eta perfekzionista. Orduan. Vale. Eta Jon? Sentikorra naiz. Hombre, eta sakonare, bai. Sortzailea naiz. Espontaneare pixo bat, bai. Bueno, nik jarriko nuke sentikorra eta sakona. Vale. Eta azkeneko galdera. Esaldi hauetatik, zeinek irudikatzen zaitu ondoen? A. Musika disiplina eta artea da bere adierazpen gorenean. B. Azkar bizi, gazte hil eta oroitzapen ona utzi. C. Abestea bihotza irekitzea eta emozioak partekatzea da. D. Arauak hausteko eta berrasmatzeko daude. Aparkatu. Arauak hausteko eta berrasmatzeko daude. Edo E. Garrantzitsuena unea gozatzea da. Wow, nik kontako pixka behar dut, Nik guztan dut musika dela disiplina eta arte gorena, baina badaudela baita beste arte goren batzuk. Orduan nik ezer ez dago musikaren gainetik. Vale. Ez, Ezer ez. Artean ezer ez. Artea adierazpen gorena dek musika. Bauk ez gero zertaz. Ez da bai. Gure kotxeko buelta bildurgarri zagoa. Hor gehituko gea arborton eta paren demanda. Jarri berdet C. Abestea bihotza irekitzea eta emozioa partekatzea da. Oso, no? Vale. Barandiaranek, Jose Mielek esatezian, zea musika zale amorratu hauen. Zeo, musika klasiko zalea. Karo. Eta Austriara eta Alemaniara eta egiten zituen bidai horietan bateuen kontzertu potentetara, kontzertu potentetara. Eta esatezian Wagnerren beste Bairuteko jaialdi horta da igual joan, Ditekena, eta guztoean aztertuko nike gaber nundi nuebi izan. Eta hortako aukerarik izango litzeke, bai, zete joatu guen telesforo arantzadirekin eta egurenekin, Enrique egurenekin. Jo, zeuna izango gen haiek ze kontzertu jarraitu zituzten jakitea.
aterako jat. Aupa, ze ona. Aterako jat. Bai, bere egunerokoetatik eta hola. Eta esaten zian, musika klasikoak beste norabaitera eramaten zuela, beste dimensio batera eramaten zuela bera. Esaten zian, Jose Miele aitortzen zian, pena zian, Zatio, zian izanon, motikotan, bai, izanon tiplea, izanuen. Bai. Zean, Sangrorioko abes batzan. Eta musika guztaitza joan izugarriz, gero bere arrebak eta monja izan zirenak eta izan ituen musika irakasleak eta pianoa eta oso ondo jotzen zutenak. Eta behari oparitu ziotean, barandearen arantzadik eta hauek oparitu ziotean sorpresa bezala, Espainietako soinue. Eta orduan Espainietako soinue, Eguberrietan da Gabonetan eta beti jotzen zian. Pianoi bazeok, sarran eta? Etxe pianoi. Baina, beak beti esate zian, pena zeukala. Musikan gehiago ez egin izana, eta gero, ardoa edaten ez ikastea, zigarroa erretzen ez jakitea. Bai, horik importantzetzat jozeitza. Baina, nik ere ez dizkiat. Zigarroa errezian, baina errezian gaixotasun bati kontraiteko. Ez da gizai gaixotasun dan, baina bere egunerokotan dago jarreta, eta esaten du garai hartan zehatzen zutela zigarroa gaixotasun horren kontra. Beste azpeitiko meiku hori bezala. Bai, Julian bereziak huezango zan bere mediku eta... Bueno, badauzkeu emaitzek. Bueno, banan jungo geha ze musika daukeu. Bale. Inoiz baino deskolokatuago ikusi zaitut gaur emaitzak ateratzenean, Zakit? Eske bat justu xamar reuki dugu. Bai, justu xamar, baina baukeu ya. Bai, bakizein dan justue. Uni izango seguro. Bai, eske beharko. Gaina kontuatzen izen baten A, besten C, besten B, besten R. Baina, bueno, esan dizutan, holako xan naiz. Hemen deliberazio baten ondoren ja atea deu. Bueno, lehenengo, Joseina zeingo deu, argituko deu. Ados. Vale? Joseina, zure emaitzan arabera, zu izango zineke, Freddie Mercury. Adiós! Ez da nire kutxuna. Ez da nire kutxuna. Eta gustatzen zaite, Queen gustatu izan zaite, tola baino, ez da era bat emozionatzen hauen kantari bat, ez? Eta askotan esatu du, Freddie Mercury rockan historian izan den kantaririk handiena, eta bueno, boz ez etola bere doaia bazitun, eta musikaldetik eta bai, dudari gabe, eta berak intzitun gauza batzu dia, benetan txalogarrik etola. Baina, bueno, lehenago esan duguna, emozionatu inbat zaitu, eta beste gauza batzuk emozionatzen haue. Baina, bueno, badaukeu definizio bat, zure definizioa. Perfekzionista zara, ahots talentu ikaragarriarekin, eta presentzia eszeniko paregabearekin. Dramatismo eta handitasuna gustatzen zaizkizu musikan. Bai, hori dudari gabe. Ara? Betxo? Opa, animo Freddy! Eskuti biok. A ber, jo naiz puruariztea teatzen zailo. Ez aduzte hor dagoenik. Jonei emaitza kuriosoa toko zaio. Jon, zu, izango zineke? Montserrat Caballé. Bueno, emakumezkoa da, Adele. Adele, jo! Potencia, oso ondo. Ta honen arabera, pertsona sentikor eta sakona zara, hitz bakoitzarekin emozioak transmititzen dituena. Zure ahotsak eta estiloak entzulen arima ukitzen dute. Bueno. Bai, Joni. Ez gaio horta dedikatu. Ez, bizkatxo. Arima gukitzera ez, jode. Arima gukitzera ez. Ika diskideari hitz egiten iguanean. Hori. Claro. Lehioko diskideari. Ez te bakarrik izan albisteak ematea, Jon. Eta potente izan. Albisteak sortzeara izan dek. Bueno, ni identifikatuago sentitzen naiz Xaberlete bere gitarrarekin. Lertxondi batekin, euskal kantakintza zailea, zain dut, eta medikanpora kantautorek eta asko markatu dute gure generazioa, gari bateko kantautorek, sudamerikano, bueno, eta gual patolakoak, tipo hortako jendeak asko markatutako generazioa. Silvio. Osea, nola huen borroka kantuak zerrituan,
Bai, kanzion protesta, protesta kantuak. Doak markatzen duna asko gusten du gero. Irurita marrekoa markadan hauengan, karo. Bai, asko zaituzun. Bueno, Adel ez diat esango protesta kantagintzako adekenik etola, baina badik hoietatik eta hartutako ze asko, Bai, gainera femeninoan, gaur egunera ekarri haute, oso ondo Jon, Adel lizentzitekek, Jon Aizpuruaren. Bueno, ya está. Ya lasai jundaik ez zuelota, hauzea inda. Lota ez, ni jongonez nere bigotekin da, nere minifaldekin aspiradoria pasatzea. I want to break free. Eñez, venga, aspiradoria pasatzea. Jor, jarrizak hori. Javier Leterekin agurtuko dugu, Jon. Nik uste, elegante. Bueno, honelaxe agurtuko dugu gaurko saioa, eta honelaxe geratuko da beraz ospatuta eta Unirratiaren 12. urte hurren hau, benetan esan, plazerrutxe izan dela benetan Joseina Etxeberria Jon Aizpurua gaur zuek gurekin hemen eta Unirratiaren estudioan egotea, kontatu dizkigu zuen historio, anekdota eta bestelako guztiak kontatzeagatik mila esker. Plazera izan da, eta benetan oso gustora egon ez ni, entzuten behintzat. Plazerra gurea, Iruko, benetan, plazerra gurea, etez batetik irrati esateri batentza gauza polita delako irrati elkarrizketa bat berari egitea, baizik eta zer, eta horrekin urtemuga baten inguruko osatzea, bueno, ja da, hori eta guzti. Eskarrik asko, zorionak. Mi esker. Zorionak benetan. Joar, Ane eta Leire, eskarrik asko iruroi, benetan, gauztu emate, baina eskertu inkendia gauza hauek. Oendik ikusten degulako, atzetik eta referentzia batzu badituztela, atzekoek ere aurrekoen referentzia batzu badituztela, eta gue berri badaukazuelako, gue egindakoaren berri jaso nahi dezuelako, eta ni uste pozoinare sartuta daukazuela zainetan, ofizio honekiko, munduko gozei politena da. Ne ustez. Joseinari egin zioten elkarrizketa hortan, Gipuzkoako hitzan egin zioten hortan, titularra jarri zuten komunikazioa dela gizakiaren asmakizunik handiena. Eta konforme nago, baina hitza izango degeztan, lehenbiziko asmakizuna. Komunikazioaren aurretik ez? Ez netzako komunikazioa dek lehen da bezikoa, Jon. Beti komunikazioa modu da zer. Bai, hori dek. Itzikabere, bai. Musika bidez ere komunikatu iteke, komunikazioa. Bueno. Ire hori bestearen gana iristea. Hori beda, hori nik ustea gauza oso bolita dela. Jakitea komunikazioan ari zaretela edo ari izan garela, eta dala oinarrizkoa, gero hemen galderetan da azaldu dian emozioak eta gainerakoak azaltzeko, artea azaltzeko eta guztia azaltzeko. Orduan, zorionak beste 12 bider 12 bete itzazuela eta guk intzun ditzagula. Bai, eta gure inguruko kontuk eta sakondu zatio ingurukoa izaten dek askotan universalena. Azkenen oso gertu gatxaude kortatik, Jon, bere etxetik. Orduan, norbean inguruko kontuak azken handia mundu guztian repetitzen direnak eta mundu guztira iristen direnak, dano dauzkagu danak ez dira telebistan azaltzen diren gauzak eta periodikoetan azaltzen direnak irratian esate dituztena bestelego mundu bat ere badago, eta bueno, eskerrik asko, urte askotarako eta eutxi honi zorionak, mi esker Gora Town irratia hori larriak gailurreruz muñoak mailadin gazte sailken mensua goraino badadi izoztetik eguzki jaredik Euskadi izozpetik eguzki